Elkarrizketa naturalak egiteko gai diren makinak. Publizitatea egiteko beste modu batzuk, paperari bizia ematen dioten iragarkiak. Eta albistaren gunera zuzenean eramateko gai diren betaurrekoak. Ez naiz ari zientzia fikziozko pelikula bat iragartzen. Errealitate hori jada gurean dago, eta horren inguruan sortzen zaizkigun galderak asko dira. Nola lagundu aldigute teknologia aurreratu horiek hobeto komunikatzen eta saltzen? Eta Euskal Herriko enpresek zertan inbertitu behar dute? Hemendik 10 edo 20 urtera zer gizarte edo ekonomia eredu datorkigu? Eta teknologia horiek euskaraz egingo aldute. Errealitate horren aurrean bi aukera dituzu. Edo ez ikusiarena egin, edo horri buruz gehiago jakin. Bigarrengorako gurean duzu aukera.